bigarren deialdian aldiz, bi programatan banatzen ditugu, batetik nekazaritza, ingurumena eta klimaren arloko laguntza lerroak dira, 1.450.000 eurotakoa, eta bestetik, nola ez, nekazaritza ekologikoarekin lotutako laguntza hildoak. Kasu honetan, 140.000 eurotakoa. Bi gai dauzkagu, bata izango txateke, 16 plaza berri buruntzaldean, Lasarte Oriako udalarekin dugun hitzarmena zabaltzea erabaki dugu. Atzo bakar egoitzan 6 lagun gehiagorentzako tokia izango da aurrerantzean eta eguneroko zentroan beste 10 plaza berri onartu ditugu gaurko honetan. Helburua zein da? Garbi dago, itxaron zerrendak murrizteko ba beste urrats, beste pauso bat ematea. Eta eskualde hortan bizi diren pertsonen bizi kalitatea hobetze nahian hartu dugu erabaki hau. Honek guztia suposatuko du 149.000 euroko inbertsio gehigarri bat.